Arratzaldeon pilota salio gaur martxuak 7, hementxe Getaiko frontoitik ari gatzeskizue zuzenian. Ligila faseko beste partida batekin, ja azkeneko txampan gaude. Gaurkuan bikote gorrilla Mai Barrokal eta Andrea Perez izango txau, eta aurkari Natale eta Ane Mendiburu. Partida gogorra izangoa, atzo partida jokauta bikote urdina, aber gaur nola jokatzeuen eskutatikan eta eskutatik eta aber ondo edo fresko dauden, atzo partida gogorra eukizuen, gure kontra, izan berra pelotakada askoko partida izan zala eta atzian berezikianek lan handia inberri izan zula, gaur reala inberko, eta bueno, aber zemoz jutan partida. Bueno, eta beroketa lana bukatzituzten bitartian, txapelketako zailkapena dakazue hor ikusgai, hor ikuste deu 6 bikotetatik lehenengua Iturriaga eta Orbegoz odiala, 6 puntukin, eta tanto beraje onenakin 56 puntu dituzte hain zuzen ere alde. Puntu berdinekin, bikote gorrilla, gaur jokako bikote gorrilla, baina puntu beraxe txarraua dakaenez, bigarren postu hortan daude. Ondoren Oskoz da Arrastia, eta laugarren Mujika eta Larramendi. Bihar Zumarran izango dugu Mujika eta Larramendiren aurkako partida hortan, da hor irabazteunak puntuaz, garrantzi handia okiko, txapelketan aurrea jarraitu alizateko. Bosgarren bikote Gomez eta Agirre, eta azkenik Aramuru eta Mendiburu puntu bakarrakin. Eta hortxe pantailan agertu da gaurko jaialdiko lehenengo partida, ondoren lehen mailako beste partida bat izango deu, Oiana Orbegozo eta Iera izango dira. Hortxe beraz, bigarrengo partida ere, bikote gorrilla osatuko behi Iturriaga eta Orbegozok, eta Nafarrek berriz, bikote urdina Oskoz eta Arrastia. Bueno, eta hortxe joazte lau pilotariak, gaurko lau protagonistak, partida azteko prest. Frontoia hau esan berra frontoi bixia ala, hor lurra brilua ikustea, antzeman dezakegu horrekin pelota tira bingo gula, asko atako ala, eta haber zenek aprobetsatzen ondoena.
Sakia urdin tokau da, Natalek ateako lehenengo sake hori. Eta hortxe, bikote gorria prest. Pelotak ongi ezagutzen dituzte. Txapelketako ligila fase honetan erabili dituen pelota dira, beraz, ja, pelota guztieko zondo ezagutzeu zein da motelo, zein da nazkarro eta zein konbenizako makoitzei. Hortxe ba, Natale lehenengo sakia. Sakia luze, pixo gaina etorrizako perezi, baina ondo erantzun du beste pelotaka bat hau gehiago baztertuta eta ezkerrekin ondo altxatu du. Maiatzea etorri da laguntzea, gaurkoan iruditzait atzia asko kastigauko huela eta Perezek lan handia inberkoula pelota guzti horiei usteko. Oin, maia gintzea pasau da, baztartuz eta lehenengo tantua gorri. Hortxe duzue, bikote gorrian lehenengo sakea. Ezker paretan hor bote txikia indu, baina hanek arazoi gabe erantzun du. Eta Andreak eta berriz ere atzera. Asko barzartuzako pelota hori eta azkenean altura eman du horko zulotik ateatzeko eta goiko koltsoira junda. Ez dakit, Andreak zemuz egiko itun eskuak, leheno eskubila ikutu xamartzun, baina bueno, gila esan jokuan ziarretzako askoikan antzemate normalea eta gaurre ez dio askoik iarriko eskubi hori ikututa akala. Eta bigarren pelota, goiko koltsoira jute zaiona, oingua ondo restautako sakia izan da, gerrilla ondo sartuta altura emanaz, baina gehitxo. Eta bueno, bikote urdina aurretik, bieta bat, gogorau sailkapenian puntu bakarrakin daola, beraz gehatzen xion partidak bai o bai nahita ez irazi berko lituzke aukeran bat izateko. Maik dejada jokaldia hain nahi izan du hor, atzeaka zetorren pelota hortan, baina oso ondo ditu jokaldi bada, eta oinguan, etzun asko ber, baina txapa izan da horregile esan, pixka gorosio izango da zen, tantua osu ez, tanto osu edo tanto erdila bentzat hor txegin dazekan, baina ongontan, txapa juntzako eta 3 eta bat, bikote urdina aurretik. Natalek beste sake luze bat, bikain erantzun du Andreak, eta hane berriz den luz hau pelota, eta lanian. Hortxe Andreak eskubiakin aukerako pelota, ondo baztertutakoa eta tantua.
oso ondo baztertuko izan da, bot eta gero sartu da paretea eta horiek oso zailak izatea eramateko eta ezin izan duanek pelota hori eraman. Main zakia luze eta paretea eta nek ezin izan du erantzun, pixka eta aurre auta zeon eta azkeneko momentuan atzeaka jo berri izan du pelota hori eta ezin izan du altxau. Beste zake zail bat, aurre asko baztertuko zako eta hor bebetikan ondo altxau duanek. Bilan tartera, baztarra bilatuaz eta airez. Pelota zaila eman duanek eta oain Andreak zabaldu, baina banek arazoi gabe ondo bildu du eta pelota gaina atzeatu. Andrea ezkerrez ondo eta Natale sartu zako laguntzea, Maile berdin, ondo ezkerrakin luztatuz pelota. Eta bueno, hemen ikustiteu lau pelotaiak landalan. Esan berrak hau bi atzelaiak oso segurua diala, ez duela pelota asko ikan faiatzen. Eta hori aurrela egiak eskertzeue, atzian segurtasun hori eukita, aukerako pelota garriskatzeko aukera hori emate joelako. Maikatzea hori zaila du, eta alare eraman, Maik eskubira, Natale ezkerra junda eta beti hortxe. Zulua zeon tokira bota du Maik eta tanto, beste tantoa Maikintza beraz. 4-3, bikote gorrila aurretik. Eta esango nuke pelota ez duela aldau, ez da hain esan lakin. Bueno, esango nuke, okerrez banago, bi bikotiak pelota berdinak nahi diala. Hau eskubiz erantzun duanek eta ondo baztertu gainera. Andreak luzau berriz. Baina partida hasiera izan eran eta bi atzelai edakaen defentsakin, arazoi gabe dabiltza hor pelotak eraman eta baztertuaz. Mai sartu da moztea pelota eta pixa gaine etorrezako anei, baina erantzun du. Baina ondo baztertu du, gaiztoten gozako pelota hori. Arazoi gabe arki altxatu du Perezek eta Zabalea ez du nahi beste kruzau. Askotan egiten jokaldia da, hane konfiantza asko daka hor bereziki hiru inguruan eskubiakin hartzeunean pelota bat dejada botatzeu, Zabalea zein txokoa. Da oso ondo iten dakin jokaldia da atzore pare bat antoea rintziskigu nola. Ez genu ez da usain durein. Natale ezkerrakin moztu eta Maiken izan du altxatu pelota hori eta beste berdinketa bat. Partidan lehenengo hasiera hau beraz, oso hasiera politia egia ikusten. Parekaua eta gauza politiak. Itetxez da aurrelaiak. Eneritzek izateko oso politiak ados da eneritze. Bi aurrelaiak jokua ondo aidiala nahazten. Eta hoxe egia ikusten. Da bueno, bikote urdina Natale sakea. Baztartu, ondo eramandu Andreak. Oingo hau, ez du nahi beste baztartu eta Andreak Zabalea. Ez dakit, nahi eta botatakoa izan da, baina oso ondo atazako Zabalak mozketa hori, egila esan Natale zuluan sartuta zion, da esango nuke.
nahi eta gotatako pelota izan dela eharra tantua. Andreak iteun bigarren tantua da, partida hasiera hontan, leno ezkerrea atzea luzatu zindu bat, eta oingo hau berri zabala moztuta. Da txapelketa hasieratik honea, ikuste deu Andrea gero eta gehiago sartzela jokaldi jakitea. Barkau, hain ez Andrea esaten partida osoan. Alejandra Pérez. Ini. Hanek ezkerrez zabaldu pelota. Maik altxau. Demora emanaz bere buruai eta hanek atzea. Alejandrak baztertu pelota hori eta gaiztotu intzako hanei. Aukerako pelota beraz Maik. Zabalea, hanek eskatu du, ondo eskauta, eharki bilduta. Eskubiz Zabalea ikusi deu, Natale ustekabian harrapau nahian, oain behak indu berdina, kontratakian Maik zabaldu pelota hori eta hane baztertu. Hane baztertu, oso ondo baztertu gaina eta ezin izan du altxa pelota hori. Bost eta bost, beste berdinketa bat. Eta Natale berriz, sakeako prest. Sakia luze eta baztertuta. Ondo erantzun du ezkerrakin. Beste pelota zail bat eraman duna hor, da baina aukerako pelota du Natalek. Moztu, ez du nahi beste kruzau, hortxe beste aukerako pelota bat. Ondo atzeatuta eta eraman. Eta tantua oso ondo motxetako pelota izan du Natalek. Bai aurrelaia, bai atzelaia bilatuz. Eta 6 eta 5 bikote urdina aurretik. Zakia ezkerrea, pareta eta gero, eharki altxatu du, Perezek, beste pelotazo bat atzea, bote txarra indio eta aurre xamarrian gehatuzako pelota hori, Natalek hor ñakoa o koska horta bota du, eta bote txarra indio Alejandrai. Zake hau motxian atea du eta Maili sartu da, baina horrankakin traba moko bat indu. Ez dakit, erbikapenian ikuste deun. Ahi ez da, oso ondo jarri pelota eta ezin izan du pelota hori altxau. Zortzi eta 5. Bikote urdina aurretik, eta bueno, aipatu berraka naiz da puntu bat euki partida gogorra askuak jokatu ituztela ligan zihar, ligila fasian zihar, eta bestian alde eroi badiare burgauak izan diala, eta tanto gehiokiko lituzketela, azkenengo txampan erabakitako, ez da izan izaten. Natalekenako beste tanto bat. Hori izaten egin itzana, bikote urdina dela puntu bakarrakin, baina partida oso gogorrak eta oso parekatua jokatu ituztela. Eta azkena doazen arrein, zaila ala eta lan asko inberdala bikote honi irabazteko.
Beste zake bat, oin hau luze, ezkerrakin eraman Alejandrak, berriz ere hau moztuta baina pareta bilatuaz eta oso ondo. Konfiantza hondiakin ikuste dugu ezkerrakin jotzeunian Perezek. Oi Magik moztu pelota, Natalek defentsa lanetan eraman eta hortxe dejada jarra induna Magik. Oso ondo, zuluak oso ondo ikusten pelota da Magi, eta hor aurrian badaka gaitasuna moztu, zabaldu, dejada edo atzea botatzeko bi eskuekin, da hor dejada polit bat ikusi hau. Ez dio bote oso nahin, baina hanek eharki erantzun du sake hori. Natale laguntza etorri datzea. Esku bilakin zabaldu, baina arazi gabe bildu du Natalek. Biatzelaia pelota luzaguaz. Hortxe Magi du aukerako pelota daka hor. Berriz atza bota du. Bizitasuna eman dio pelota horri eta beste aukerako pelota bat izango, hau ere atzea eta atzelaia ikuste du asko aidiala kargatzen alare hanek eharki uste jo. Hane pelota eskatu du eta ezkerrekin dejada bota du. Alare Magi ez du ezuztian harrapau eta pelotari luzatu du. Alejandra beste dejada bat, baina bikote urdina defentsa handia da erakusten. Eta bote txarra egin dio eta azkenian tantua urdinantzat. Amarreta 6, bikote urdina aurretik. Eta lau pelotaiak partidan oso sartu eta kontzentrauta ikuste ditu, fallo gutxi inaz. Egila da hor, ja Alejandrai pare bat aldiz pasau zakola bote ustekabian boti aurrea xamarreak ajuntzakola eta ez du naho pelotai, baina ikuste dugu oroar fallo gutxiko partida da izaten eta oso parekatua. Hanek ondo eskaudio pelota hori. Bikote gorria ikuste dugu azkeneko pare bat anto hauetan aidala eraso lanetan eta bikote urdina defentsan gehiago. Eta hortxe beste behin moztu pelota, Natalek erantzun eta Magiko ingo hontan atzea, hanek horrika etorri berri izan du atzea, baina ezkerrakin sendo erantzun du. Ondo bildu du Natalek, ezkerrakin joko jo Alejandrak eta zabaldu du, baina gehiegi izan da. Gehiegi zabaldu du eta 11. tantua eskuratu du bikote urdinak. Eta Alejandrak denbora eskatu du oingontan. Bikote urdina ez da hain gehiegi alden du eta partidak ez dizabeten ies egin. Hor somatzeitu lau pelotaiak elkarra animatzen. Zango nuke partida politia ideala jokatzen. Ez dala inor destakatzen o aldea hundiakin agintzen nahi. Naiz eta bikote urdina aurretikan dijoan.
Natale sakia atatzeko prest. Ikuste dugu hor luzau eta ezkerrea botatzeitun horietan gero aukerako pelota gehatzezakola. Naiz eta motxa eta dun hortan tantua zuzenian lortu duen. Ezkerrea eta oingontan Alejandrak ezin izan du sake hori eraman. 12. tantua beraz bikote urdinantzat. Eta bueno, badi joazte tartia honditzen, pixkanaka. Beste sake gaizto bat, haure boteta gero partea sartu da, baina earki altxatu du pelota hori orain eskubiz, ondo luzatu du. Bien tartera eta ezkerra bilatuaz. Maik atzera, bikote gorriak agintzera pasatzeko aukera izan du hortan, baina hanek eman dion pelotazo hortan. Ezkerra bilatu du bikote gorrian ezkerra. Maik moztu eta Natalek altura eman dio. Alejandrak atzea, hanek horrika etorri da eta ezin izan du pelota hori altxau. Bikote gorria sakera. Sake gaiztua izan da eta negalare ezkerrakin ondo erantzun dio. Zabalea Magik eta zetantua egin duna. Abiadura handia eman dio hor. Errepikamenean ikustezake ez due. Natale ezker xamarrian zeola eta hor Zabalian zulua zeola eta arki aprobetxatu du. Zake zitala eta hanek earki erantzun. Ezkerrakin, erantzun ez ezik ezkerreare bota du. Beste pelota luze bat. Bi atzelaiak oso eroso ikusteko ezker eskubi hor atzeko kuadrotan pelota astinduz. Oingontan moztu eta Natalek altura eman dio bere buruei denbora emanez. Magik paretea, hortxe du aukerako pelota. Hane Zabalea junda, Zabaleko zulo hori tapatzeko eta Natalek erantzun du ondorengo pelotak. Berriz behain tokita itzuli dia eta berriz ere tantuan lanian jarraitzeko prest. Natale gaina etorrizako, ala nola altxatu du pelota, aukerako pelota du Magik. Luze, hane airez, gainian izan da. Natalek Zabalea moztu. Ondo bildu du Magik. Alejandrak, Zabalea jokaldia egitea junda, baina gehiegi zabaldu du eta tantoa bikote urdinarentzat. 13 eta 8, Natale eta hane aurretik. Natalek luze bai, eskuinakin erantzuteko aukera izan du Alejandrak, baina txapapera juntzaio. 8 eta 14, berriz ere
bikote urdina ari da bere tartetxua handitzen. Eta lanak oso ondo egiten ari dela ikuste dugu. Tantuan ziar defendio berdanien defendio eta gero aukera akatenean orduan arriskau. Alpertako arriskuik hartu gabe, zeri jolanak egiten eta hori xebea islatzea markagailuan 14 eta 8 15. Tantua, asko baztertuzako Alejandra Isake hori eta ezin izan du eraman. Ondo, baztertakoa eta hor Ñakuan indupun papelota horrek eta erantzun, inorkeztu erantzun. Sake zindako beste tantoa Natalerena eta jada baditu bizpairu gehiago, 3-4 bat tanto sake zitetunak. Beste zakezital bat, pareta eta gero tokia eukidu Alejandrak eta arazi gabe erantzun du, beste pelotazo bat ezkertu, baztertu duna Natalek, oin eskubiz Alejandra eta han esartukoa. Pelota baztertuaz Maili laguntzera etorri da atzea, hortxeu aukerako pelota, moztu du eta hane aurre xamarria harrapatu du, hanketa jokatu dio eta tantua bikote gorriantzat. Aipatu nahiko nuke, Maili laguntza sartu dela Alejandrai laguntzeko sartu da eta rimua erabat aldatu du tantuana. Zakia, pareta modu eta eskuinez altxatu duanek sake hori, aukerako pelota Mailintzat, bazterrea eta luze, toki txarrera junda eta tanto. Hamar eta 16, bikote urdina aurretik, baina bikote gorriarek hurbiltzen ari da pixkanaka. Zango nuke igual partidan ziar gehiago aidala erasotzen bikote gorria eta bikote urdina defentsa lanetan gehiago dabilela, naiz eta gero aukera akademian Natalek pelota moztu iteun eta tanto mordoska lortu ditun. Bazterrea eta ezin izan du altxa pelota horianek. Eta batozti aurraka. 11 eta 16 bikote urdina aurretik. Denbora eskatu du bikote urdinak eta lau pilotariak atxeen zetera etorri dira. Lau pilotaria berez ere kantxaratu dira. Mailik izango du sakea. Sakeakin mina ondila egiten pelotaria da. Bereziki abiadura asko ematiolako eta frontoia bixia la kontuan hartuta. Da hor, hanek oso ondo aidalako restatzen, bestela mina ondila egin dezaken pilotaria da. Ondo baztertuako sakia eta nek altura asko manaz
Altxatu du Zabalea, Natalek bildu, Alejandrak atzera, ez du baztertu pelota hori, eta Aneko egarki bildu du eta gaiztotu bintzako, baina bueno, altxatu du Natalentzat aukerako pelota. Gaiztotu zaio Mairi, baina altura eman dio Natalek. Ezkerrez jetxi, Alejandrak altxa, bikote gorria postua galdatuta, berez ere bakoitza bere postura itzuli da. Hortxe Maik oingoan aukerako pelota, moztu, Natalek altxa, Alejandrak eskuinez. Ez du gehiagi atzeratu eta oingoan Anek bai. Tantua lasaituz. Eta atziak argauaz. Hortxe aukerako pelota du Natalek. Zabalea ondo, Mai bizkorri bilida eta bildu du pelota hori, beste aukerako pelota bat. Ezkerrez atzera. Bastartuaz, bostetikan Anek. Osta eraman du. Zota manoz. Aukerako pelota. Natale traba egin da. Tanto gorra egia ikusten, deja da Alejandra gorratzetik. Hain zabaldu. Tanto gogorra dijoa, neketsua, lau pilotarientzat, eta berezikia atzelarientzat. Natale bien tartera, Mai etorri da atzeaka, hor demora eman dio bere buruai eta bikote gorria berez ere ondo kolokau da. Eta Nataleko hor moztutako pelota hori ezin izan du altxa Alejandrak, txapara iluntzako, eta 17. tantoa lortu du bikote urdinak. Aurrez aipatu eten bezala, bikote urdina defentsa lanetan oso ondo da, eta gero aukera alkatenean pelota bixi moitu eta tanto asko da lortzen. Zakia luze eta ezkerrera tokitxarrera juntzaio, baina altxatu du Alejandrak. Eta orain gontan pelota moztea junta, baina erogintzako Natalei. Tantua gorri. Partida osoan okerrez banao pilota berarekin dabiltza. Beraz, guztauzakoenan seinale. Mai izakera azpitik, eta abiadura emanaz, Anek erantzun, horra aukerako pelota du. Luze, aire sartuko da Ane, defentsa ondi jau, aire segurtasuna baka eta komodo. Eite komodo jardutea, baina azkenengo hau ezin izan du bolea zerantzun eta 13. tantua egin du bikote gorriak. Ikuste dugu beraz, naiz eta bikote urdina partida osoan ziar aurretik doan, oindikan ez da hola ezer erabakita. Eta Otabira iritsi arte, oindik lan gogorra gehatzen eskera lau pelotaiei. Azpitik beste sake bat, eta askoa iztotu zaio bot eta gero paretea sartu dan pilotaka da hori, sake hori, eta neken ezin izan du eraman 14. tantua beraz bikote gorriantzat, eta atxeden zetera etorri dira lau pilotariak.
bikote gorria atzetik joan arren oso komodo ikuste deu kantxan, pelota asko moituaz eta arriskuak hartuaz. Eta badoaz pixkanaka hauek ere aurrea eta tartia bien arteko zulo hori txikituz badua. Lau pelotaria kantxara eta Amayi sake ateatzeko prest. Hor txapa azpiko toldua ondo jartzen izan. Listo, sake Amayi. Altura gutxikin eta pareta ondo bilatuaz, earkiane. Beste bat atzea. Atzo partida gorra jokauta dago bikote urdina, baina ez da antzematen nekauta daudenik eta eskuak ikututa azkarenik edo. Ai, eta mostea junda Alejandra, baina urruti zeon eta txapapera juntzaio pelota hori. 18. tantua lortu duelaxe bikote urdinak. 22 lau puntu faltan eta bikote gorriari, bikote urdina harrapatzeko ere 4 puntuko aldea dago. Natale sakera. Bastartu asko aiztotu zaio, baina Alejandra erantzun du. Erantzun ez ezik bastartu zaio eta orain bikote gorria erasora pasatzeko aukerarekin. Hor ezkerrakin ez du asmatu. Aipatu nahiko nuke lau pilotaiak lan asko aidiala iten, ez dela inor presaka edo prezipitauta hor pelota gehiegi arriskatzen, eta hori dela eta akats gutxiko partida egia ikusten. Tanto gehiena gaina oso peloteatuak aidia izaten, eta tantuan ziarre bi bikotiak agindu eta defentsa lanak itituztela ikusten egia. Natale sartuko eskuinez, atzeratu. Ondo eutxi dio Alejandrak eta bastartuntzaio anei. Maik moztu. Natale galtura eman dio, aukerako pelota maintzat, atzeratu du eta anek arazorik gabe bildu du pelota hori. Eta iritsi da pelota hori, toki zaila juntzaio Alejandrari. Magi agintzen, aire zane oso ondo defentsan. Dejada, Natale atentazion. Hanek eskatu dio. Zabalea bota du, baina altura gehitxokin. Natalek bildu. Han ezartukoa ezkerrez. Aukerako pelota maiintzat, luze. Eta Zabalea eharra tantua. Inork ez genuen espero, horregia esan oain errepikamena ikusita zulua zeon garbi. Natale bere eskubilan zeon baina oso atzian. Eta hortxe perfecto bota du Magik, eta 15. tantua lortu du bikote urdinak. Ondo Natale pelota luzauaz, baita Alejandrare ezkerrarekin.
Ez du nahi beste luzatu bezua hor Anek eta moztu Magik. Nunti moztu pelota hori? Aber, errepikapena ikusiko dugu oso atzian zion Magi atzaka etorrita gainean, naiz eta azkeneko bi pausuak aurraka aurraka egin ditu. Laugarren kuadroti bota du, moztu du pelota. Moztu ez ezik, baita tantua lortu ere. Eta bikote gorria 16 eta 18. Badua tarte hori txikitzen. Sake zaila, boteta gero pareta sartuko zako. Ondo erantzun duanek. Luze Magik. Ondo. Pelota kada askoko beste tantu bat. Anek ezkerre zabaldu, Magik bildu du, eta baztertu ere bai. Altura gehixoakin erantzun du Anek. Natale sartu da laguntzea. Eskuinez Alejandra. Baitan ere. Bi atzelaiak pelota ondo luzauaz, aurrelaientzat aukerako pelota bat, aukera bat sortzeko. Baina bi atzelaiak oso sendo ikusteiko. Baztertuintzako horranei, erantzun du eta orain aire sartuko da. Ondo bildu du. Magik beste bat atzera. Asko aidia bibikotiak atze hori kargatzen, baina bi atzelaiak eharki euste joe. Baztertutako pelota, Anek alturarekin erantzun. Eta zaila izango pelota hau eta ezin izan du. Magik abiadura eman dio pelota horri. Eta seitik ezin izan du ezkerrakin altxatu pelota hori Anek. 17 eta 18 beraz, puntu bat aurretik bikote urdina. Sakia gaizto, eskuinez hartu da Ane. Alejandra pelota luzatu. Eta Anek edarki eutxi dio. Ane saiatu da jokaldia egiten, oso atzian zen ordia, eta lau inguruti bota duen dejada hori txapazpira junda. 18. Eta bikote gorria oso eroso ikuste dugu. Pelota tantuan aginten makila hartuaz. Eta partidan sartuta Magik sakia, altura gutxikin eta bixi atera zaio Aneri, bixi etorri zaio pelota hori, baina ongi erantzun du. Altura. Alejandra atzera beste pelota bat. Magik sartuko da laguntzea. Uste dugu Natale ez dela aiukitzen aukera asko
aurrian jokaldirik egiteko. Eta Anei izakoela asko kargatzen. Alarean egon du usteu. Ezkerrez jetxe egin du pelota hori. Eskuinez aukerako pelota. Ondo baztertu du. Aukerako pelota Natalerentzat. Ez du aprobetxatzerik izan eta Magik pelota luzatu. Aire sartuko da eta ezin izan du eraman Magik. Bota duen pelota Matik eman dion pilotaka da horri. Eta 19 eta 18 bikote gorria aurretik. Bikote urdinak atsedena eskatu du. Eta Natale dirudienez irristatzen ari da Ez ura eskatu dio Maitei, pentsatzen nuen hanka bustitzeko izango zela, baina ez. Inorrez da irristau. Bikote urdinak eskatu du atxen aldi hau. Eta bueno, aipatzeko bikote gorria egiten nahi dan erremontada hau. 18-14 junda bikote urdina aurretik, baina buelta ematen aizeko partidai, eta 19 eta 18 jarri da bikote gorria aurretik orain gontan. Lau pilotariak antxaratu dira jada, eta Magi sakera. Ezkerrez Ane. Magik moztu bien tartera. Alejandra pilota luzatu eta Anek arazori gabe erantzun da gainera baztertu. Ozta izan da gainean. Aukerako pelota bikote urdinarentzat. Ane sartuko da. Kruzatu pelota hori, baina ez du gehiagiz zabaldu. Eta berriz ere lanak. Hor ezkerre sartu da Natale, pelota nahaztuaz. Jokua nahaztuaz barkau. Natale agintzen. Aire sartuko da, ez du gehiagi kruzau gantxo hori eta Alejandra Gazen olako tanto egin duen. Eta bueno, ja okerrez banao, bigarren tantua da, hola moztuz, zabalea moztu eta lortzeun tantua Alejandrak. Eta 20 eta 18 bikote gorria aurretik. Bai, izakera. Baztertuz, sakea eta Anek ezin izan du eraman. Eta Magi bikote gorriak aterako duen azkenengo sake hori ateratzera bote egin du. Ez du gehiagi baztartu, Anek arazori gabe erantzun du pelota sakea. Luzatu, hau hobia da. Ezkerrea asko baztartu zaio, baina sendo Ane. Alejandra ere baztertuaz, pelota luzauaz. Anek erantzun, aukerako pelota hor zabala botatzeko. Ondo baztertu du bien tartera Natalek altxa. Moztutako pelota Natalek altura emanaz atzeratu du. Mai sartu da. Eta barruan izan da.
Eta txapapera joan zaio Nataleri azkenengo pilotakada honetan. Eta partida eharra ikusi dugula esango nuke lau pilotari lana handia egin dute. Ez da, ia kasi tanto laburrik izan, tanto guztiak lan asko egin da, tanto guztietan lan asko egin behar izan dute lau pilotariek, eta azkenian puntua gorri. Bueno, zorionak neskak, lana handia egin duzu partida honetan. Hor 18 eta 14 juntzatea atzetik, baina ez dezue etxi eta azkenian puntua zuena. Bai, bueno, ni ustote aseratik bazekin partio gorra izango zala, eta asko sufritakoa. Eta ni ustote ala izan dela aseratik, no? Aseran ni ustote igual eurako bekiago hasi ala, Natale txispakin ikustenean eta ane atzean ematen. Baina, bueno, ni ustote egin dugula, gero Alejandra gatzan oso ondo guantau da, ni beste txispa bat sartu gat pelota eta ni ustote horren ondorio segula. Hori da, eta Alejandra, bueno, enhorabuena. Te hemos visto muy cómoda ahí atrás, también haciendo jugadas al ancho. Has hecho un par de tantos muy buenos que el público los ha agradecido muchísimo. Pues a ver, no, la verdad que hoy no he estado muy cómoda, no he dirigido muy bien la pelota. Sí que es verdad que ha habido alguna que sí que me ha salido bien, pero todo el partido hasta el final no he estado ni metida ni nada, pero bueno, se ha remontado, mi compañera me ha estado apoyando y entre las dos pues hemos conseguido el resultado. Bueno, te quería preguntar por la mano. Tengo entendido que la mano derecha lo tenías un poco tocada, no se ha notado para nada. ¿Y qué tal has acabado? Pues a ver, estoy probando ahora una cosa nueva en los tacos y la verdad que por eso yo creo que se me ha ido cada pelota para donde le ha dado la gana, pero al menos, aunque no me duela, en plan puedo jugar. Bueno, pues eskerrik asko neskak eta zorionak gaurko puntu honeatik. Gracias. Eta bikote urdina dator elkarrizketa setera. Bueno, neskak ezin izan da gaurkoan, oso ondo joka dezue partida, tantuak asko pelotatutako tantuak izan dira, ondo landuta, hor Natale aurrian pelota abiadura ematen zenio, baina egia esan beste bikotiak atzia asko karratu du. Bai, nik uste partidu nahi deula, ez dut esango, partidu txarra indeunik ez dut uste, hasieratik. Ondo hasi geha, partidun sartuta, eta egia hasieran igual gehiago guri atazaigula, eta gero ja bigarren zatin behaiei, eta nahiz da bentaja hundi euki izan dela pena, ez zeula mantendu, bueno, uste ondo jokau deula. Bueno, eta ane, bakigu atzo partida gogor bat jokatuta etorri zehala, atzore pelotazo asko jo berri izan zenitun, da gaurre asko karratu izue, da zenbuz bukatu duzu eskutatik. Hori ez, atzoko partidaren kostatu zen atzeko kuadrotan mantentzea, eta gaur ere naizta igual hasierako parte hortan ongi ibili, azken aldera igual eskutatik eta justo hori ibili naiz, eta nabaritu da. Bueno, egia esan, defentsa lana handiak indituzue, 18. tanto arte gainea zebe juntzatea aurretik, hor zango nuke partida serio egin dezuela, txorakei gutxikua, defendi berdanian defendiuaz, eta erasotu berdanian ondo aukeraguaz jokaldi horiek, azkenean ezin izan da, baina bueno, zorionak indezuen partidatik da arroteko mokua. Eskerrik asko!
Eta beroketekin bukatzen lau pilotariak. Jaialdi honetako bigarrengo partida honetan, bi pilotari nafarrak bikote urdina osatuko dute, eta Nafarroa eta Gipuzkoan arteko bikotea izangoa bikote gorria. Iturriaga eta Orbegozo, Leire eta Amaiaren aurka. Hortxe beraz, lau pilotaria prest. Epaileak txapa jaurtiko du. Eta sakea urdin. Pilota aukeratzen ari da bikote urdina. Hauek ere aurreko partidako pilota berdinak izango dira. Eta hortxe Leire prest sakea atatzeko. Leire Oskozen lehenengo sakea. Pareta ongi, pelota hori ongi baztertua, Zoianak arazori gabe erantzun du, eta berriz ere beste pelotazo bat paretera barruan izan da aukerako pelota. Oianaren ezkerran bila Leire, airez jo du, ez dio nahi bestela jo, eta hierak pelota atzera. Bikote gorria pasada agintzea. Oiana sartu da, baina erori egin zaio pelota hori, bat eta huts bikote urdina aurretik. Ondo baztertako beste pilota, beste sake bat. Ñakoa jo du eta Oianak ezin izan du sake hori erantzun. Bigarren tantua beraz, bikote urdinarentzat. Oiana eskuinez. Amaia baztertu pilota, hierak atzera. Ondo erantzun du Amaiak ezkerrarekin. Leire sartu da, Oiana ezkerrez. Ongi ateratako pilota. Oiana beak baztertu. Amaiak erantzun, hierak moztu eta Leirek ondo bildutako pilota. Edabietz puntakin jodio Oianak, pelota eskatu du. Baina baina bote txikiagoa egin dio, hortxe errepikapena. Eta 10 puntakin jodio, ez duen izan du pelota hori altxa. 3 eta utz, bikote urdina aurretik. Sake harra. Ondo erantzun du Oianak, aire sartuko da Leire. Ez dio nahi beste abiadura eman eta hierak berak egin du jokaldia. Lehenengo tantua bikote gorriarena. Eta pilota berarekin jarraitzea erabaki du. Erabaki du bikote gorriak.
Hieraren lehenengo sakea. Baztarrera, Leire sartu da Airez eta ongi erantzun du. Bien tartera Hierak, ongi Leire, aukerako beste pilota bat, Airez berriz. Oianak eskatu eta atzeratu du pelota hori. Amaia sartuko da eskuinez eta azte ongi atzeratu duen. Leirerentzat, aukerako pelota moztu egin du. Amaiak baztertuako pelota, Oianak ala ere arazori gabe erantzun. Hierak atzera. Ona. Hortxe aukera. Amaiak altxa, beste aukerako pelota Hierarentzat, atzera. Amaiak korrika etorri da eta gainean izango da. Bipareta Hierak eta ederra tantoa. Bigarren tantua, bikote gorriarena eta bigarren tantua Hierak egiten duen bigarren tantua. Leno zabalian luzatu du pelota. Eta tanto eder bat eskuratu du, orain beste tanto eder bat. Bi eta hiru urdinak aurretik, Hiera sakera. Leire Airez, atzelariari lagunduz. Amaiak ezkerrarekin. Gaiztotu intzaio pelota hori Hierai eta orain bikote urdina pasako da agintzera. Oiana, bigarren botean altxa du pelota hori. Ez dakiz ezote duen hankian mina hartu. Bikiak eutxi ditu hor eskuin hankako bikiak, baina ez du ematen jarraitzeko arazorik izango duenik. 4 eta 2, bikote urdina aurretik. Altura gutxiki Leirek eta ondo baztertuaz. Earki Oianak Airez hartuko da. Hiera bertan zen. Bolea bat. Oianak zabaldu pelota eta bera lortu du tantua. Ederra tantua. Eta partida honen hasiera ere, hasiera eharra egia ikusten. Pelota bisitasuna handiz mozteue, moitzeue barkau. Eta aurrian jokaldi oso politiak. Inaz. Oianaren lehenengo tantua izan da hau. Eta 3. puntua, 3. tantua eskuratu du bikote gorriak. Leire berriz ere Airez. Eta beste behin ere bai. Deja da txokora, Oiana bertan da. Hala nola eman dio pelotari eta aukerako pelota Leirerentzat. Amaiak eskatu dio. Altura gehiagirik ema pelota horri. Leirek deja da, bertan zen Oiana iritsi da, baina ez du altxatzerik izan. Leireren tantoa. Eta ikusleak txaloka. Ez ditala, ondo Oiana, Airez hartuko da. Amaia. Pelota luzatuz.
Oianak indartxu, aurrak egin dio botia, hala ere arazo gabe eraman du Amaiak pilota hori. Eta gainean, eroritako pilota, Ierak altxatu, Leire ezkerrez. Eta Oianak pilota luzatu. Denbora emanaz bere buruari eta tantuan lanian segi beharko dute lau pilotariek. Ierak moztu pelota, Leire kaltxa, aukerako pilota. Oianari utzi dio eta zenolako eman dio, Amaiak ezkerrez, airez jodu eta ezin izan du. Pelota hori erantzun. Eta bueno, 4-5, bikote urdina aurretik, baina bi bikoteak oso pareko. Amaiak baztertu egin du pelota hori, Oianak eskuinez sartu da. Bi atzelariak altura asko ez eskio ematen pelotari. Pilota alik eta gehien luzatuz, Leire sartuko da oraingo honetan. Jetxe egin du pelota, baina gehiegi. Txapazpira joan zaio, 5-5. Eta partida hasiera oso parekatua ia ikusten. Azpimarratu nahiko nuke Leire sake horiek erantzuten airez dabilela asko, atzelaiai lagunduz. Eta gainea akats gutxi inaz erantzun horietan. Amaia eskuinez. Iera horma bikoa. Eta epaiak eskua altxatu du. Marran izan da bipareta hori. Sei eta 5, bikote urdina aurretik eta hemen dugu Maili Barrokal, aurreko partidako irabazletako bat. Esatari lan eta hurbilduana, arratsaldeon Maili. Arratsaldeon Aroa. Eta bueno, partida hasiera eharragia ikusten. Fallo gutxi eta tanto askokin. Eta ze itxura hartzi oso partidai? Bueno, partio gogora, no? Ni uste hasieran bi bikoteak oso ondo sartu diala, txispa handiakin, eta bueno, nik uste partio gogorra espero dugula. Hori da hor bakigu bi aurrelaiek aukera guztiak aprobetxatu dituztela. Airez ere Leire pelota asko mugitzen du, eta Iera gero dejadakin, hormabikoekin, eta eskuinez ematen duzaztateko horrekin, min asko iteula. Amaia ezkerrez, Iera aukerako pelota, atzeratu egin du, Amaiak altura eman. Oiana sartu da ezkerrez. Pilota luzatu, ongi erantzun du Oiana. Iera deja da, hor da Leire, zabaldu du pilota, iritsi Iera, aukerako pelota, atzeratu egin du Oiana, eta gainera etorri zaio
Eharra tantu ikusi duguna lehenengo hiera zabalea motxuarazi du eta gero Oiana jetxi da, ezker hori kubritzeko asmotan eta pelotai altura gutxi emanaz ongi atzeatu du Leire pelota eta tantua lortu. Bai, hor Leire oso ondo, no? Zabaldu eta hor txokotik, jera naiz eta aldu gero hor euki daue bukatzeko eta nik uste dut hor ondo atzeatu da bera eta Oianak zin izan dago eraman. 8 eta 5 beraz bikote urdina aurretik. Naiz eta bi bikotiak aidian asko erasotzen. Leire bastartu, Oianak ezkerrez erantzun. Baita airez ere, hortxe dejada, iritsiko da horra ere. Moztu, hiera sartuko da oraingoan, dejada arroxa marra egin du, aukerako pelota Leirentzat eta eraman egin du! Hene, eharra sarta hartu da hierak, alare tantoa jarra... Mucho. Tantoa arrai hortxe da hiera, berriz ere bere gura lurrea bota eta salatu du tanto hori, baina errenka somatzen dugu hortxe ezkerrarekin. Eta azkenean bai. txapara joan da azken pilotakada hori. Baina harra tantua, hor jera pelota oso zaiak eraman ditu, eta guai mina hartu dau. Hor zabalean eskaileran kontra jo da. Bai, ez da eskaileran kontra jo du, ez da? Bai hor. Bate bankian hartu dula mina. Txaloak jerai. Kolpea hartu badu ere jarraitzeko arazorik ez duela ematen du. Ikusten da hiera oso gorra dela, Bai. Hiera partida bertan bera latzeko zuzen larria badu. Hala ere atxen zetera etorri dira 4 pilotariak eta hor ikusten dugu hiera belauna eutxiaz. Hor belaun inguru hortan hartu du golpea. Zabalera joan den hortan, zango nuke eskaileran kontra jo dula, ez da? Bai, nik uste dut hor lehenengo eskaileran kontra jo da bela, hor eskina guztiakin, eta baina hor peligrosoa dago. Bueno, eta 9. tantua eskuratu du bikote urdinak, baduaz pixkanak atarte hori ahonditzen, naiz eta bendi partida hasiera bestik eztan. Eta bueno, 9 eta 5 bikote urdina aurretik. Leiren ama da, bikote urdinen botilerua. Ez dakit zea holku emango joan ikuste ondo dabiltzala. Leire aire sartzean naiz eta igual tanto ez du bukatzen, bikote gorria deseroso sentiarazteula eta oso ondo dela pelota moitzen. Leire bakigu nola jokatzen da aurrean, hartzen da benean pelota, airez batez behin mina asko egiten da, eta nik uste ala izaten partio guztian. Airez hartzen da bakoitzeko, mina egiten da bela, eta gorriak defentsa lan hain, eta gero beha maiatzean oso ondo aia eusten Oiana, eta nik uste bikote urdina ondo ari dela. Amaia eskuinez sartu da, pilota bastartuaz. Oianek ezkerra zeharki eutxi dio. Hiera sartuko da laguntzera eta pelota eharki astindu du. Amaiak altura. Moztu egin du Amaia pelota hori, ezkerreko horma ikutu du eta uste baino zabalerago atera da, baina atento zegoen hilera. Oianak bastartu. Bien tartera hierak, Amaiak eskatu dio, eharki eskatu dio. Hor zotamano sartu da, gainean, deja da txokoan eta eharra tantua.
horrez dago argatu bilerak. Ez. Zondo egiten jokaldi bada, aurreko kuadroetan dejadakin mina ondila egiteu, eta bengoa ez die utzi pelotai bote egiten, denboraik ez emateko, eta ez da iritsi leire. Eta nik uste hor jera oso ondo, no? Esan dugu moan, jera haue tanto egiteko pelotaka da gutxi behar da bela, eta oin ikusi datan bi pelotaka datan edo, bera bukatu bela tantoa, eta horre dejada horrekin oso ondo asmatu dau, eta leire ezin izan da eraman. Eta, 6 eta 9 ikusten da partio oso gorra joala, oraindik urdinak aurretik, baina, gorriak poliki atzetik aurrera atozte, eta, nik uste partio gorra segiko dela izaten. Hori da, oraindik ez dago ezer erabakita, aurreko zuen partidan 18. tanto arte bikote urdina junda aurretik, eta 18 jarritzeate gero, eta azkenian zeuen lortu ezue puntua, beraz, argi gatzea, 22 iritsi arte ez dela hemen ez derre bukatzen. Ez dela hemen ez derre bukatu barka. Eta, hierak, zango nuke, ez da ikusi errena egiten, oin bere burua lurra gota du eta azkar altxa da. Eta Oianai, gaina etorri zaio pelota hori. Nik uste hori jerana golpea bakarrik izan dela, golpe gogorra horrezkaieretan, baina, bakigu neska gogorra dela eta, segitzeko moduan. Eta hori leire oso ondo, aurrian nik uste pelota hartzen da bakoitzeko, miniten da bela, gero frontea ikusten da pelota bizirtetzen dela, eta hor nik uste atza botatzen asko asmatu dela, eta, Oianai gainea etorri zaiola, eta, beste tantoa leirentzat. Hori da, esan bezala berriz ere aire sartu da, asko gustatzeko aireko joko hori eta konfiantza du. Eta hiera saiatu da, baina txapapera jondo, juntzako. Intentzio hona zen, hor nik uste gainean izaten mazan, tanto izateko aukera hundea zubala, baina, txapapera juntzaio eta, suerte txarra. Eta 11. tantua eskuratu du bikote urdinak. Eta leire oskoz, sakera. Amaia jetxin du pelota hori, hiera berriz ere atzeratu. Oianak eskatu dut eskuinez. Baztartuko du pelota hori. Ongi Amaia. Eta bi atzelaia ikustitu hor ezkerrak urritzea asko geizteiala, oingo hontan horreko pelota zuan Amaia aurreak abitua zen, ezkerreko zulo hori tapatzea. Eta hori, egile esan, bi aurrelaiek txokoa zein zabalea azkar moztu du pelota eta atzelaia gestia txoko hori kuburritzea. Nik uste, atzelaia geure lan oso ondo egiten, bai Oiana eta bai Amaia biak oso ondo eramaten, pelotea astintzen eta aurrelariak biak aurreko joku horretan tikitaka egiten, eta esan dozun moduan be, atzelariak ikusten dira horre esker txoko horretara asko jaizten direla, eta nik uste partio hona egiten nahi dela bibikoteak. Ze pelota jetxi duen Amaiak eta hierak altxatu badu ere leirei aukerako pelota geratu zaio eta ez du barkatu Ormabikoakin 12. tantua lortu du bikote urdinak. Oianak bere gura lurrea bota du, baina badirudi ez du laminik hartu. Hor kamaran kontata, zureitan kontra junda eta izizak kamara lurrea bota dau. Egia esan, lau bikotiak, lau pilotaiak lurretik, lurra frontoia garbitzen aidia, hor aurreko kuadrotan. Eta, minik hartzez duen bitartian, ikusliantzat, gauza erra hori. Bai, ikusten dira frontoia garbitzen ari dela, bai era, bai Oiana, bai Leire eta Amaia, eta, ikusten da ikusleak positik gari ala gelditzen, tanto gorra gaia izaten, eta,
bikote gorria hori esan duen moan jeran lehen eskaileran kontra, oain Oiana kamaran kontra, ikusten da botatzeko da ere biak. Bai, bi lurrik ez daka bentzapen buruan lurrea botatzeko, eta bueno, lurrian bueltaka ez dabiltzenak dia agintzen nahi dialako, beraz azkeneko tanto honetan bikote urdinak agindu du tantua, biparetakin lortu du tanto eder bat Leire Oskozek. Lau pilotariak kontzentrauta, epailiak izan die jada atxena amaitu dela eta lau pilotariak kantxaratu dira. Leire Oskoz sakera. Eta altura gutxikin baztartua zata duzake hori, Oianak erantzun. Iera lurrian, Amaia bipar eta Barruan justo. barruan izan da osta eta gainera ondo kruzatu du pelota. Oin Oiana bipareta eta Leirek bildu. Oiana atzeratzen saiatu da ezkerrarekin, Amaia ongi atzeratu. Bigote gorria aurrela jatzean eta atzala aurrian, Leire aire sartuko da. Ona. Oianak azkenean beha tanto. Oiana txispagin ikusten da aurreko joko horretan, lehen be eskerrakin oso ondo zabaldu dau. Oain be moztuta oso ondo. Oiana ikusten da aurreko joko hori ere asko gustatzen zaiola. Bai, horra partida hasiera juntzeixo pare bat txapabera 10 puntakin jota, baina oain partidan sartu inda ikuste deu, eta lanak zer egiten. Pilota berria atera du bikote gorriak, ez dakit bixiagoa motelagoa zehatako zuen, egia esan. Bixia ikusten da, bai. Bixia, lau pilotak ala ere antzeko xamarraia, bai pixuz eta baita bizkortasun hortan ere. Eta ikusiko dugu. Pilota berri honekin bikote gorria gehiago agintzen duen. Iera sakera, Leire ez da sartuko airez, Amaiak ongi erantzun du. Aukerako pelota Ierarentza, moztu. Leirek altxatu du bere buruari denbora emanaz, ezkerrez Iera. Baita Leire ere. Eta Oiana sartuko daren. Jarra. Iera dejada hori gehi arroxa marra du, beste dejada bat zabalian, Leire bertan etzen bertan, baina ongi iritsi da, iristeko denbora izan du. Baita atzeratu ere eta Oianak eder ibildu. Eta zuen partidakin alderauta esango nuke aurreko kuadrotan gehiago dabiltzala, zuenian behar bada gehiago luzatu zenuten pelota eta aukera askorik ez duzu izan, baina aukera zenutenean egite zen dituzten jokaldiak eta hemen berriz aurreko kuadroetan tikitaka handia darabilte. Ba, nik ustote, bueno, konparauta gure parteakin, ba, bueno, honek gehiago ari aurreko kuadro horretan, bat ez be Gera eta Leire. Eta, bueno, guk egia zan gure partean, ba, gehien bat atzera zan, baina, bueno, gero aurrean zukaunean be zehatzen gian bukatzen. Baina, bueno, nik ustote hemen parte honetan bat ez be Leire ari dela ginten makile hori hartzen, aurrean edo zer gauza egiten dau. Pelota zaietara ere ari da heltzen eta nik ustote bikote urdina euren lana oso ondo ari dela egiten. Eta bikote gorra, ba, bueno, horre segi bat dutela be lanean, eta, bueno, oin tantoa indute, eta, bueno, ikusiko Iera sakera. Hori da hor, Oiana sake hori erantzun duenean ozta iritsi da frontizera, eta Leirek altura gehiagi eman dio zabaltzerako orduan, eta kanpora joan da pilotari. 13 eta 8 beraz, urdinak aurretik
Iera sakera. Aire sartuko da Leire. Ierak deja da eta azkenengo momentuan hor pareta ikutu du eta Leirek ezin izan du altxa. Bai, esan dute moguan, azkenean pelota aldaketakin, gero jera ikusita urrian dagoela, ezin da konfiau bukaera arte. Eta, jera nik uste eta urrian betxizpakin ari dela, no? Aurkitzen da benean hor pelotak da, saiatzen da bukatzen. Eta nik uste esan duten moduan, bik pelotak behar da bela bukatzeko partida, eta, tantoa barkatu, eta, nik uste ari dela izaten, eta gero beho jana pelota honekin gehiago gozatzen ari da. Eta, baina lau tantota jarri dira, eta jera sakera. Ona pelotaka da. Hori da hor Ierak pelota hori luzatu egin du, baita ezkerra bilatu ere eta Maiak ezin izan du pelota hori altxatu. Egia esan botean ikuste beak uste baina ondilagoa indiola eta ez diola behar nahi bezain ondo zin izan dela jarri. Bai, nik uste horra Maiak lehenengo pausoa zabala indabela, ikusita Jerak hor nik uste bi paetein behar zabala. Eta horre Jerak oso ondo engainatu dau, atzea botatzen pelotak da, eta Maiai botea hundia indio, eskerpaetan behazko sartu da, eta ezin izan dago eraman. Earki luzatu du Jerak. Oian sartuko da eskuinez. Eta Maia kastigatzen ari dira azkenengo tanto hauetan. Ezkerrez ozta iritsi da pelotaka da hori. Leire sartuko da airez eta erratantua. Epa, altxatu du. Altxatu du Jera lurrian. Atzera pelotaka da hori, eman, ez dakit, mina esan duduna hartu berriz Jerak. Dena dela, hortxe da, eta azkenean bera bukatu tantua. Oso tanto ona, Jera oso ondo hor, lehenko pelota zaila eramaten, Leiren gantxo hori, meritoa eman Jerai, hor eraman dituan bi pelotak eta gaina beha bukatu dago eskerran. Osake, tanto osana Jerantzat. Eta bai ikusten dago. Errenka sumatze deu. Bai. Leheno baino errena ondila bakin. Ez dakit hor, orkatila zorte duen, epa, errenen ondilaka, bai. Atxeen zetera etorri da lau pelotariak. Ez dakit zer duen, ez da orkatila. Ez guztot, belauna. Bai, belaunaldia. Bai, belaunan hartu golpia eta ni guztot hor. Ulerti dut izan duela lokartu entzeola bezala ez dakit. Bai, esan dago azean lo moduan, zeukala orkatia ez, baina belauna lo moduan. Emateu bikia bai dala. Zateu lo da. Lo dagoela. Bai. Bikia daukar lo moduan esan dugu. Jo. Praka zurekin dagoela igual mai bial.
Beno, ia ez da ezer larria eta jarraitzeko aukera duen. Jarraitu ez ezik. Bai, nik uste jarraituko gaura. Lehen, orain arte egiten izan bezala lehiatzeko modua duen. Bueno, goratuko dugu azkenengo tanto hori hiera berak eskuratu duela, ezkerrarekin egindako dejada horrekin, eta beraz orain bera izango dugu sakea ateratzen. Leire airez, hierak ezkerrez ondo moztu du, Leirek atzera, Oianek eskatu eta bildu du pelota hori, Amaia sartu da ezkerrez. Altura emanaz Oiana pelotak atzeratu du, beharki erantzun dio Amaiak. Hiera sartuko da atzelariari laguntzeko. Amaiak altxa. Azkenengo momentua aldatu du eskuz Amaiak. Osta erantzun du pilotakada hori. Ona. Eta Oiana moztu eta tantua eskuratu du. 12. tantua bikote gorriarena, 12 eta 13. Oraindik ez da, ez erabakita. Bai, eta nik uste partida asko gortu dela. Bikote gorria gehiago agintzen, eta hor nik uste Oiana oso ondo, no? Ikusi dut Leire Zabalan dejadin behar zebala, eta Oiana hor zeban oso erre seldu da, eta bueno, horre oso ondo moztu dago eta Amaiak ezin izan dago eraman. Leire aire sartuko da. Berriz ere Leire. Oianak luzatu, Amaiari gainera etorri zaio eta beste Oianaren tanto bat. Oso ondo hor bikote gorria horre jera engaino azkenengo momentuan, Oiana horre oso ondo zegoan, prest, eta gaina oso ondo sartau eskuan, eta oso ondo astindu dau, eta gaina eskutik bizirtegako, eta Amaiantzat hori saia. Berdinketa eskuratu dute bikote gorriak, 13 jarri dira. Leire sakera, hiera sakera eta Leirek airez erantzun, hortxe aukerako pilota. Ona. Altxatu du, beste aukerako pilota badu hierak, oraingoan atzeratu egin du. Amaiak beti gora eta ezin izan du altxea pilota hori. Ba, ikusten da horre, hierai eskutik beste bizitasun batekin irtetzen zaiola pelota, eta ikusita be ni uste pelota bizia dela eta frontoia be bizia, ba, ni uste horre bikote gorreain beste txispa batekin ari dela. Eta ikusten da baina markaoretik tanto bat aurretik jarri da, 14 eta 13, eta oin bikote gorria oso ondo. Bai, eta ez dakit Amaia eskutatik ondo ibilikoan, da horretik aidan Leire sake horiek airez erantzuten. Bestela azkenengo pare bat erantzun hauetan airez hartu danean, ba aukerako pelota lagadio hierai. Eta hierak, bueno, eta bikote gorria bukatu du tantua. Amaia eskutatik ondo badago behintzat. Igual geixo laga ezke horrestatzen, Leire
bere tokian egongo zen hasierako momentutik, eta hierak agian elituzke hainbeste zulo izango aukera, hainbeste aukera edukiko tantua bukatzeko. Bikote gorria aurretik, eta hiera sekera. Amaiari utzi dio pelota hori, baina gainera etorri zaio. Bai, bi zirten da pelota hori. Bai, uste baino bote handia bain dio. Amaiai eta gainera etorri zaio. Bestela eskuinez jotzeko modua zuen. Bai, eta Amaiak pelota hori berez ez ditu faiatzen, Berez oso ondo sartzen dago eskuan, baina ikusten da jera beste txispat egin dezaiola eskutik, eta asko etorri zaio gainea eta zein izan da beraman. Epa! Oraingoan ez du elkar oso ondo ulertu, eta hor bote txarra egin dio egia esan azkeneko momentuan Amaiai. Uste baino zabalerago egin du bote hori. Uste baino zabalerago atera da pilota hori. Eta ez du sakia erantzuterik izan. 16 eta 13, bikote gorria aurretik eta tartia handitzen. Bai, nik uste dut bikote gorria, beste mugatea dira, jera gehiago sartzen. Oiana be komodo ikusten dut atzian, pelota astintzen, eta bikote urdina duda gehiauki, Leire be gehiago sartzen da airez, baina nik uste dut ikusten dela Amaiai ari dela gehiago kastigatzen, Amaia pelota zeiak eramaten, baina nik uste dut hori, oine bikote gorria Leire ari dela ebitatzen, gehiago kastigatzen Amaiai eta ikusten da. Gero Leire sartzen denean airez ez da biela ondo, eta bikote gorria nik uste dut ondo ari dela. Eta bera joan zaio ez dio ondo jo, Leirek azkenengo pilotaka da horri. Eta 17. puntua lortu du, eskuratu du bikote gorriak. Amaiak eskatu dio, eta ozta iritsi da pelota hori, Bipar eta hierak, eta ederra tantoa egin duna. Eta ezen erresa hor, azpitik azkenean asko jaitsi zaio pelota hori, eta azpitik nola bukatu bain jerak Bipar eta hori, eta tanto bikaina jeran eskutik. Bere burua lurrea bota du Bipar eta jotzerako orduan. Eta bikote urdinak oraingoan denbora eskatu du. Ba, eta nik uste dut partida erabat aldatu dela, lehenengo zatean igual bikote urdina gehiago agintzen. Amaia atzean gehiago astintzen ibultezan, eta Leire gehiago sartzen, baina bigarren zati honetan nik uste dut bikote gorria dela gehiago agintzen. Jera aurrian edo zer gauza egiten, eta Oianak atzean oso ongi eusten. Eta nik esango nean bikote urdina bastante du egin ari dela. Bai, egia da partida erabat aldatu dela, inguan bikote gorria da gehiago asmatzen. Eta esan dezun bezala, bikote urdina duda gehiokin, o konfiantza gutxiokin ari da jokaldi jakiten alare esan berra da, oendi partida ez dela bukau, 18 eta 13, eta 18tik otabirako hori zenba kostatzean emai. Ja te digo, bai, asko kostatzen da, gaina lehenengo partidan guri hori gertazari atzetik junga, gero 18 berdin du, eta gero 18tik aurra, gehiago igual asmatu du, eta hemen partia badakigu eta bi artez dela bukatzen, eta segin behar dela lanean, tarte txikia dela, bostantokoa, eta zer erakusten diguten lau pilotariak partia bukaera honetan. Gainera etorri zaio Amaiari pelotaka da hori.
Baina ikusten da pelota biziagoa dela, gehiago irtetzen dela. Amaiai asko gainera atortzen ari zaio pelota asko. Gero egia esan gorriak beste txispa bat ematen die. Ierak atzeratu, Amaiak altura. Eta Oiana sartuko da eskuinez. Bikote gorria ikuste dugu aidala gehiago agintzen tantu honetan ere. Amaia ezkerrez hor toki txarrera juntzako. Eta bueno, bantxe agintzea pasatzeko pelotaka da izan du Leirek eta tantua eskuratu du. Hor ondo Leire, oso ondo moztau pelotaka da hori, esker paretan itxatziz. Eta, jera naiz eta hor zegoen, ezin izan dago eraman. 14. tantua eskuratu beraz bikote urdinak. 14 eta 18 bikote gorria aurretik. Sakia bastartuaz, Oianak jarki erantzun du. Eta txapapera juntzaio ez du eskua ondo sartu Leirek. Leirek berez pelota horrek ez ditu faiatzen, oso ondo sartzen da airez, baina oaingoan ez da ongi sartu eskuan. Eta nik uste hor behatz puntakin joda bela pixkat, eta ez du jarri txapa gainean, eta beste tantoa bikote gorriantzat. 19 eta 14 beraz bikote gorria aurretik. Eta 22tik geroz eta gertuago. Ikusten dabe bikote gorria nola ari da astintzen gehiago Amaia, Leirei aire horik kentzeko. Egia esan hor Leirek aurrian arriskua handiaka eta buruz gain egiten saiatzen ari da bikote gorria. Aukerako, berandu iritsi da hor Leire. Aurreko pilotaka da hortan Amaia jetxi du, Amaia pelota jetxi egin du eta Ierak ezkerrez altxa du pelota hori eta gero Leire ez da iritsi. 20. tantua bikote gorriaren zat, 20 eta 14 bikote gorria aurretik. Bikote gorria bi tantua dugate garaipena. Baina, esan dugu moduan, azkenan 22 arte ez da bukatzen partida, segin behar da lanean bukare arte, tanto, eta nik uste bikote urdinak horingo da bela. Ondo Leire atzeatuaz eta bote txarrain dio Oianai, bertan bazen ere, ez du pelota hori altxatzerik izan 15 eta 20 bikote gorria aurretik eta pelota berarekin jarraituko du bikote urdinak. Eta ikusten da hor Leire gure aurren ez da bela barkatzen, hartzen da benean bi kuadro inguruan pelota, bizi mugitzen da bela eta tantorentan ikusi da. Eta gero ikusten ari hor, eskerpa eta horretan gure partean be pelota astala irtetzen asko, bote arraro xamarrak egiten da bela. Eta zein du hor Leirek, boleaz bipareta, Oiana iritsi da orain ere bai, eta azkenean txapara Leire Oskozek. Meritua Oiana, hor bi pelota zai eraman ditu. Hor Zabalian aurreko bipareta erantzun dunia iskuta egin da, kamaratik iskuta egin da, baina gero hor dejada horta iritsi egin da, eta iritsi ez ezik berak tantua. Eta ikusten da Oiana horra hurrian behaitan ditego asko kostatzen dela, pelota askotara heltzen da, ikusten da nola botatzen da eta errez iristen dela. Eta tantoetan erakutsi hau zelako defentsa eta gaina beha bukatu tantoa, osake Oianantzat meritua. Eta azkenengo sakea atera du Ierak, gaurko partidako azkenengo sakea, gainera etorri zaio Amaia, baina hala ere derki erantzun du. Oianak zabaldu, Leire sartu da airez. Amaiak pelota luzatu.
Baita Oianak ere. Bi atzelariak eskuinez, Amaia jetxi egin du orain, eta Hierak berriz atzera. Oianak baztertu pilota hori. Ondo Amaia. Beste pilotaka datatzera, aire sartuko da eta ze pilota eraman duen. Aiba. Ai ama. Eta Hierak berriz ere min hartu ote duen. Bai, nik uste horri bizta guin dala, bai. Baina, iritsi da 22 bikote gorria, 22 eta 15, partida ederra ikusi dugu, aurreko joko askokin, tanto polit askokin. Eta fallo gutxikin, así que aitzakik ez dakau. Bai, nik uste bi partio gogorrak izan diala, no? Gurea oso gogorra nik uste esan dute moa, lehengo zatian, gehiago jokatu dutela baina tale baianek, eta guri igual gehiago kostatu zaigula, baina gure bigarren partean nik uste beste ritmoa jarri dugula, eta nik uste tanto gorra egon diala. Osea, gure partidua nik uste polita, eta bigarren partio honetan partio oso gorra, nik uste lau pilotariak maila oso altuan, Hiera Oiana oso txukun bera lan egiten, eta Leire eta Maia bai, no? Baina nik uste bigarren partean bikote gorria gehiago nik uste gehiago eman diola pelota, beste txispa batekin, eta nik uste puntu garrantzitsua bikote gorriantzat, zorionak bai, eta bikote urdina segitzatu gatzen da lanean, nik uste bi partio oso politiko zeritegula. Hori da, eta bi bikote hauek, bila hauek, zailkatuta hurrengo faserako okorrez da nahi. Beraz naiz eta galdu egin duten, hortxe daude txapelketan, eta gaindik finalera iristeko aukerekin. Nik uste lehengo bigarren eta hirugarren postua bastante garbi dagoela, nik uste Hiera bai Oiana, bai Nita, Alejandra eta Leire eta Maia hori lehengo hiru postotan gaudela, eta nik uste laugarren postua asko dagoela jokuan hor, eta ikusiko azkenengo partiak nola irtetzen dian. Hori eta guazen orain irabazi duten pilotariak elkarrizketatzera. Eta hemen ditugu gaurko bikote irabazlea, Hiera eta Oiana, zorionak indako partidatik. Ez dezu etxi. Eta, zen moz bukatu duzu hanka alde hortan? Gorra izan da ez, egia esan aurreneko zatin, defentsa lan haundin behar izan du, eta defentsan zaudenen seinale beste gaintzen daudela ez, eta hor pare bat golpe oso txarrak hartu jot, aurrenekoan nola hola, baina bigarrenen lo hartzen ziren eta hanka pausa ez zinioen eman ez, eta gero, horri gurtzi batekin eta pixko bat krema horrekin esnatu behintzatin da, eta bigarren bukaeran ikuste guk lanen seitu dula, eta igual beraiek oztu indiela pixko bat, eta guk bigarren zatin hauek irazi dula. Hori da, esan genezake bi partidan bizatiak oso desberdinak izan diala, lehenengo zati horretan bikote urdina erasokorrago ibili dela, baina bigarrengo zati horretan zeuek agindu ez duela gehiago, eta Oiana tanto mordoska bukatu itxun? Bukatzea, ez naiz jun erabat, baina aukera da nimentzet aprobetxatzeko, aukera etorretako aprobetxatzeko leku izan baita, eta bigarren parte hortan aukerak gehiago okiditxemnen, gehiago aprobetxa ditugu hor bukatzeko jokaldio indarrez zibil eta pelota. Hori da gaina, bikote gogorra zian aurkariak, eta honek zuei konfiantza emango izue txapelketan aurrea jarraitzeko, eta horrengo kontraioen kontrare bakantxa beste konfiantza batekin atatzeko. Hori da, bati bat, remontatzen mentzet jakin deulako ez, galtzen hasi eta bere bentaja zegoen da askoz hobeto haizien, gau defentsan bati bat, eta geho behintzet horrekin
buelta emateko kapaz izan geha, behintzet lan handia da, defentsak ez lan nahi du, pasatako pelota asko karritu. Ierak, eta bigarren partin aukera duenen, bai bak eta bainik aurpegizke iso jokau du, eta irabazita guztua. Neskak, zorionak gaurrindako partidatik eta animo urrengo partidetetik. Eskerrik asko. Hau etxek izan dira beraz irabazleen hitzak eta hemen dator elkarrizketa zetera bikote urdina ere. Arratzaldeon neskak, zemu zentu izate partidan? Ongi, hasi gara arrasongi partiduan, ongi mugitzen pelota, baina azkeneko tantutan eta hola, gantzaigu partidua esan. Bai, egia esan hor bereziki partidako lehenengo erdian airez asko sartu zela leire, eta pelota ongi astindu bezu, ongi mugitzen zenun eta oso komoda ikuste zinean. Egia da gero bigarrengo zatian, ez zaitugula hain eroso ikusi. Bai, lehenbiziko zatien hasi naiz ongi mugitzen pelota, eta ongi aire ez da sartzen, baina bigarren zati ere hiera eta oiana oso ongi haitu dire, eta irabazi digute partidua. Eta Maia, asko karra izue atzian, nik uste hor airez leire mina ondia itezula eta etzuela nahi ezer jakin aurreko joku hortaz, eta zuri atzian asko karra izuela alare oso ondo eutxi diozu. Eta zorionak indako partidatik. Bai, oso ondo sartu gara partidura, leire oso ondo bilatzen zituen utxuneak, baina gero bigarren partean pixka tatera gara, eta haieko asko asmatu dute, eta hor egon da aldea. Eta txapelketa behira urrengo faseako zailkatuta zaudete. Gauza normalea ezer arraroik ez dela bintzat, eta eskutatik izan buz bukatu duzu. Eskutatik ondo. Nik ere ongi. Postera izan eskak. Suerte txapelketan. Eta hauetxek izan dira bikote urdinaren hitzak. Mai, gaurko jaialdian laburpen txiki bat inberko bagenuke, bi partidak akats gutxiko eta tanto askoko partidak izan diala esan genezak ez da? Nik uste bi partio oso gogor izan diala, no? Gurea nik uste hori bi zati euki da bela, azeran nik uste baiane baina talde gehiago agintzen zebela, gu bigarren zatean gehiago agindu dugu, baina nik uste partio polita izan dela eta bigarren partian nik uste hala izan dela, bi zati nol, nik uste lehengoan Amaia eta Leire gehiago jokatu dutela eta gero bigarren partian Jera eta Oianak gehiago asmatu debe, baina nik uste bi partio oso polit, gogor eta ikusleak asko gozatu debela. Hori da, hauxe izan da beraz Getarian izan deun jaialdi hau, bihar Zumarran izango beste partida bat. Eta hortxe izango geha zuzenian retransmititzen eta animatzea dituztegu bertaratzea edo bestela baitare zuzeneko hau jarraitzea. Bai, hori 12etan hasiko da, lehengo txikiak jokatuko dabe eta gero partio nagusia izango dela Maite eta Olatz, Marta Gomez eta Zunaren kontra, eta aber zelako partida eskaintzen diguzuen, eta aber ikusleak animatzen dian etortza, eta behintzat partio hona eskaintzen diguzuen. Hori da hauxe izan da dana, eta ongi izan. Aio.